ilargi hartzera joango gara. Urruti dago, baina bagoaz, eta horren ikusiko duzuen nola joango garen. Zanen aizenean ama eskailera bat eginen du zeruraino bezain gorako ba ama izarrak biltzera joateko bolzilloak izarrez eta kometaz beteri jetxiko naiz eskolako lagunen artean banatzera. Argin berri gastatu gabe, etxea argi dezazu. Donostiako EASO aberbatzeko umeak dira, bereiek. Eta hemen, biolo jotzailea, biolilaria, Magosa Zinkibitz. Zeanurikoa.